Goienerren oso pozik gaude gaur jarri dugulako martxan lehenengo auzo argia. Zer da auzo argi? Auzokideekin autokontsumoa partekatzeko Goienerrek martxan jarri duen proiektu berri bat da. Elgoibarreko kasuan Etxepe tailerreko teilatuan jarri dugu instalazio fotovoltaikoa eta inguruko hainbat bazkiek bertatik jasoko dute argindarra. Eskerrak eman nahi dizkiogu Etxepe tailerrari teilatua komunitatearen mesedetan utzi duelako. Goienerrek eskaini zigun aukera iruditu zitzaigun aproposa zela guretzat. Alde batetik gure teilatua aprobetxatzen da, guk energia berriztagarri bat lortzen dugu bertakoa eta independentzia bat mundu mailan dauden beste faktore eta presioan gorabehera sortu dezaketen hainbat gauzana. Eta era berean hemen lortzen dena eta ez duguna guk aprobetxatzen inguruko komunitatean aprobetxatzeko aukera. Behin teilatu utzita, Goiener arduratzen da tramitazio eta lan guztiez. Hori bai, eskerrak eman nahi dizkiegu instalazioaz arduratu diren kolaboratzaileei. Interesgarria izan da denontzako proiektua eta horregatik eraman da aurrera. Lehenengoa izati da, hola tokau dalako. Nik animatuko nuke beste enpresa edo entidade desberdinak holako proiektuetan parte hartzera, ze azkenean danen interesak biltzen dira eta uste dute elkarlan hau oso interesgarri izan daitekeela. Autokontsumoa gertuko eta erraza, izan zu ere auzo argi.